Untxia prestatuko dugu txokolatearekin. Bai, ondo entzun duzue, txokolatearekin. Eta gainera, espeletako piperra gehituko diogo. Zegoxo. Espeletako piperrak Christian Agerrek bere etxaldean hasten dituenak bezala. Christian nekazaria da eta itxasun du etxaldea. Baina Christianek ez ditu piperrak bakarrik hasten. Oiloak, oilaskoak eta txerriak ere baditu. Leirek eta Pampik ere piperrak hasten dituzte bere baserrian. Piperrak hasi, jaso, lehortu eta produktu desberdinak ekoizten dituzte. Piperra hutsa, purea, makina bat produktu egiten dituzte Espeletako piperrekin. Untxia Jose Ramon Otamendirena da, Arrasateko bere arategikoa. Arategiko produktu ez gain, etxera eramateko platerak ditu Jose Ramonek. Nola ez, arategian bertan egindakoak. Horietako bat prestatuko digu gaur, untxia lapikoan erreta. Untxiarekin errezeta asko egin daitezke, gaurkoan txokolatearekin, bai, txokolatearekin. Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenao, Christianekin, ongi etorri, zer moduz? Otsa, otsa. Bai, ongi, zukaldatzen zen musibiltzea. Baite dut. Bai, Bainan, bon, maite dut ikasteat, Bikain, bikain, bueno, elkarrekin ikasiko dugu asko, nik gehiago zukin, zuneekin baino. Adi lagunak, errez eta bikaina inbiar deu, Espeletako piperra eta zebai asko itzen ingo deu, eta ingo deu elkarrekin untxilla, txokolate eta Espeletako piperrakin. Saio bikaina eta errezeta de arra. Bueno, lagunak, eta Christian, garatuko izut, hemen nahiko osagai dazkau, eta bueno, ingo deuna da, lapikuan, azteko, ingo deuna da, untxilla pusketetan zatitu, prejitu, gatzakin, eta piperra pixka botako jo Espeletakoa. Ate ingo deu hortikan. Ateatzen deunean, olio hortan, bai, baratzuria, tipula, ondo-ondo gorrituko deu, gero botako jo porrua eta sanaiua, eta amaitzeko hemen hiru ardo mota dazkau. Bat, Enjerez ardua, ardo beltza, eta baitare dakau ardo gozua. Botako itugu danak, zukaldatzen utziko deu, eta bukaeran botako jo indadonian gixatua, Espeletako piperra eta txokolatia. Beste alde batetik, gure kasuela pixka eta berazteko, ingo deuna da, patata zuritu, lauki txikitanin, ateako deu prejitu ondoren, gatza eta piperra ebai botako jo, eta kasolera botako deu. Eta hautan laguntzeko, hemen dakau aranak, pasa aranak dia, eta ingo deu ardo gozuakin, baitare dakau hemen azukria, kanelakin, konpotantzeko bat, bagure errezeta laguntzeko. Ongi? Bai, bai, ze pozo, ba. Bikain. Bueno, nire kontu, ni untxia satitzen jungo naiz, eta zu tipula eta baratzu ja zuritzen bezkiazu. Bai, bai, ez dut askinik egiten horrean. Ez dizu zinitzen, seguru aritze zehala askotan, ez? Ez dizu zukaldateko, badakik gara bai, tabernatxo bat, ojatetxe bat badakazu. Bai, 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 montatu dugu dola bospasei urte, orain jepentzian utzi dut, baina estapenetik egin dugu gure auzoko mozkinekin jatetxe bat 0 kilometro bat. Ze ona, holako gauza bihar ditugu asko. Eta bertan zukaldean ibiltzea edo laguntzen? Laguntzen, biztan, maite dut, baina bo, ara, ez da... Danian ezin da egon, ez da? Ez da dena ontsa egiten alden. Zeratik, zure oinarria lurra da, ez da? Zure lana lurretik handator, ez da? Kontatu pixka zertan ibiltzea zure txaldian da ze gauza ditetu zuen. Guk hasi gira duela goi urte baino gehiago proiektu kolektibo batekin, auzoekin. Nahi genuen ereman gure mozkinak zuzenki jendaren etxerat. Eta horre meki hasi gira etxalde bako txak diversifikatzen. Eta orain guk gure etxean egiten ditugu oiloak, eskualtxerriak.
Ona. Eskual xirriak betransformatzen, egite bateak, fen, xingarrak etxean txukatzen, guda izpikoak etxean txukatzen, eta gero baitu bai egiten dugu ere espiretako bipera, harto gorri ere. Harto gorria bai, eh? Harto gorria, polenta eta irina. Vale. Eta behitugu xagarrondoak ere, eta horrekin egiten dugu xagarnoa, xagarriusa eta ospira. Ona, ona, danetik ematen jozu behar duen ez da? Eta bon, mozkin bakotxetan ere divertsifikatzen gira. Adibidez, txerri gizenarekin xaboinak egiten ditu, eta voilà, intxeatzen gira dena baliatzen gure... Ona, ona, aizate gauza asko lehenoite ziena berreskuratzen da txukun-txukun iten orduan ez da? Bai, bai, bai. Ze gauza ona, ze gauza lan. Ze horietako gauzakin, o danakin batea hasi zinean, o gauza batzukin, o bizitza guztian baserritarra izan zea, edo nola... Nola izan da? No, no, nik nizten burasuak ez ziren baserri hortan bizitzen, baina nuri ugri familian zen, eta nik nahi nuen, errantzun bezala lurretaz bizi, eta xia intzin joan nizten osoen ikusterat, ikusteko ze egiten egiten ginuen elgarrikin, eta hola sortu dugu Basaburuko saskia, zenta gure auzoa deitzen da Basaburu. Ona. Eta Basaburuko saskia, eramaiten dugu astero jendearen etxean saski bat gure auzoko mozkinekin. Ze ona, ze ona. Eta jendeak egiten dute bere eskea internetez, hautatzen dute eta guk eramaiten dugu etxerat. Bale, eta gauza saski horien barruan, ze gauza topatuko dugu? Ebeden taik, badira barezkiak, fruituak, esnekiak, etxalde bakotxak egiten du bere gauza, antolatu gira gauzak desberdinak ere egiteko, gama handi batuk egiteko. Ona, ona. Eta zuk, zure txaldetikan, ze gauza jartzen dituzu bertan? Sorta horietan ez da beti berdina jungo, ez da? Ez, ez, ez. Aste batean izan da, izaten ala behikia, sasoinetan ere barazkeekiak alatzen dira, beste aste batetan txerrikia, gure artean akumatzen gira, eramaiteko, beti mozkin desberdin bat, eta ala. Dikain, ze gauza, ona, eh? Ze ondo da on hori, gehien bat, ia gehiagi pentsatu gabe, etxia irizte zaizu zaskila, bertako produktuekin, sasoiko produktuekin, eta... Bai, eta da, zinez... Torren, ez da? Zinez proiektu bat, astapenean bos ginen, eta emeki, bala, etxalde bako txetan diversifikazio horrekin, be kukatu dira jendeak, eta orain amak laborari gira, ze, eta ona. Gehi bizpairu langile. Eta dibidez, noaino iristi zeate saski horiekin, noaino iristen diaz, donostira nio, nea ez dira tortzen, ez da? Torri behar ziste, bai. Da, be, tortze egiten dugu itxasuti, guti gura bera, eta erri, ondoko erri, bayonara ino. Bale, bale, bikain, nahikoa. Bale. Bueno, eta Cristian, zehazki, zuen etxaldea nola daka izena? Aranea. Aranea. Eta guantxe, sasoi honetan, zerrekin nahi zaten, pentsatete pezpeletako piperrakin nahi topera, biliko zatela, ez da? Bai, haigira sagarrak bukatzen, gutxi gura bera, gehiena bildua. Vale. Eta segitzen dugu biperarekin, noiz benka haste guziz bilaskoak, ere, eta... Duela bi haste egin dugu xerrikia, eta ondoko hastean ere bai, efema, biti bada egiteko. Bale, esan dezu, zuen zukuak iten dezula, zukuak, ospina, eta zagardua bai? Bai, zagardua bai egiten dugu. Bale, mea, duda txiki bakat, zukua itean ian freskuan, poteratzen da, ontziratzen da, eta gero zeiten da, mantentzeko? Pasteurizatzen. Pasteurizatu iten da. Bai. Ja pote barruan sartuta. Ez. Ez. Babo dugu tresna bat, hor ezartzen dugu juxa. Bai. Eta pasatzen da ur beroetan, ala, eta ateratzen da 64 graduetan, hor boteietan ezari, etxi, eta hor egoiten da... Bale. Ni beti duda horrekin egan, zera kolore oso ondo mantentzen du, eta guztua. Eta guztua ere, bai, eta zaten, nola lortzen dute hauek, emendikan, oza, esan tenen duz, zirkuito batetik pasatzen da, ura irekiten dago kanpoaldian, eta hor ikutu gabe pasatzen da bertatik. Eta orain, hola txikitzen da... Xamintasu pixkat gehiago, eta beste naz egiten alduzu berdin, sumoa ezartzea botaia batean, etxi, ezari untzi batean. Baino maria ezatean bezala, ez da? Be gehiago... Luzeago inbiar da, eta produktua... Eta gero badu guztu bat, kompota guztu bat, afen, orain, hola, ene ustez... Hobeto atartzen da, bikain. Bale, Cristian, hemen inbiar da guitzein, da lana, ebai, aldi berian, eh? Bai. Oso. Oazten izkipulekin, erdian. Bai, zure kontu, tipula, zuritu.
produktu iparraldeen. Ze gauza ona egiteitu zuen, eh? Ze produktu beharra daga zuen, nola saitzen dezuen gauza, beti gaina gu ni gozogilia naiz. Ni okina naiz da gozogilia. Abai. Bai. Eta beti area beira gaude, ze harra egiteitu zuen gozogintza da ogiak eta bueno, bai, gania ona, eh? Ogiak gerota gehiago... Gerota hobeto, gerota hobeto. Ba, ni, ta sorion, eh? Saitzen nahi da ogila, zeatik anja zeon ogila, ez zala ogila. Eta ba, eta hoi, hasten dira ere lan egiten lekuko ogibiarekin, entxatzen ogi biologikoarekin, eta hori emendatzen ere. Ba. Ze gauza ona, Bueno, ba hemen ingoetena da, hemen sartu, haue, prezitzen hasiko naiz. Alor, petit brunoaz, ez duzu nahi hola fin-fina, ez? Julianan, baitare, venga, zure kontu. Fina zea, labanakin ebai, eh? Be, hola fina? Hola? Zu zea fina, zu fina, bai. Eta bueno, eta gaur egun esan dezu, guain aixate espeletako piperrakin, ez da? Bai, guk usaila badugu espeletako piperra ezartzea gehiago azken momentuan. Azken momentuan. Ba, fer, ezartzen alda pixka tastapenean, baina espeletako gehiago iragiten da, gehiago sistatzen du. Ni guen pixka bota diot, bukero minutxiko eta gehiago bukaeran txokolatekin botako diogu gehiago. Bukaeran da, ora... Ni hori guztetzen zait, azkenean perexileak ine bai. Zu saltza berde bat iten dezunean, azieran perexilea botatzezu, kolore mateizu, zapore galdu iten da. Orduan botatzen diot, pixka saltza berdea, azieran perexilea eta bukaeran fresko-freskua. Zapore mantentzeko, ez da? Eta zen musko guzta izan da, aurten, piperrana. Be, urte ona, mementuko, zenta gero izotzak du erraiten urte bukaera, momentuko ez dugu kan, eta badugu azaroaren 30 hartio biperra biltzeko, gero bukatu da. Baina izotza torre baino lehenu, bilduin behar da. Bale. Bueno, eta, Cristian, hemen txek geldituko geha, bitan datan ingoet, zeatik anbestela egoz ingo zaigu. Orduan, bitan datan, aurren hauek buelta eta buelta, prejitu atera, gero bestiak, eta gero sartuko dugu barazkiak. Eta bitartian jungo geha, Belazkabieta. Badakizue, nun da honez, ta? Bai, ez da honetxetik. Nola ez. Ez da honetxetik, bai. Ba, bertan egon geha, zure lagun batzukin, eta bertan egon egin digue, espeletako piperra, bueno, ikusiko dugu nola jasotzen duen, da nola gordetzen duen. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, berriro hemen gaude, Leire eta Pampi, espeletatik, Belazkabieta baserritik, eta gaurkoan espeletako biperra aipatuko dugu. Espeletako biperrak fama dauka espezie bakarra delako sormarka duena. Beraz, eskatzen digute biperra gorri-gorria izaitea, edo 80% gorria izaitea sormarkan sartzeko. Eta, badira oraindik berdeak, txikiak, horiek badute oraindik demor aste batzu gorritzeko, zenta bukatuko da hau abenduaren lehenean horretik goiti ezin dugu gehiago bildu. Biperra hauek landatuak izan dira maiatzaren 10 inguru hortan. Nik dakidanez, Belazkabietan bederen hirugarren belaunaldia gira biperbiltzen, eta hortik aitzina asko garatu da. Garaian 20-40 ekoizle ginen duela orai 21 urte, eta orai 200 pasa. Gaur egun, 25.000 landaretan gira baserrika. Dena egiten dugu baserrian erein, eta gero landatu pentzean, hemen landan, eta gero bilduta, guk autua egin dugu, ez saltzea hola freskoan, baizik eta ido garaztea parte bat hautsa egiteko, eta beste parte bat soketan saltzen dugu. Platerak berotuko ditu, edo errezetak berotuko, baina haua sutan jarri gabe. Piskat bizitasun horiek hartzen dizu, eta hori jendeak asko maite du. Nahi baduzue bat irekiko dugu, ola ikusiko dugu nola den barruan, eta batez ere aztiak eta hor dituela. Piper batean 100-200 azi direla, bera zala, biper gutxirekin segurtatzen aldugu urrengo guzta. Eta hau sukaldatzen dugu ez hainbeste ola freskoa, baina egin daiteke. Besenaz asko hautsa moduan erabiltzen dugu, eta orduan baliatzen da ekasik edozein plateretan. Bueno, eta guain, ba, piper batzu botako ditut hemen, eta egia esateko ba, soka egiten hasiko gea. Normalean, 7-14 cm arteko piperra behar ditugu. Horrek esan nahi du, ba, aurretikan garbitu inditugula banan-banan gure piperra guztiak,
eta horrekin gero ba, begiratu ederrenak, eta buztanetikan horratza hartu eta sartu egiten dugu besterik gabe. Eta orduan, hemen ohituraz, irunaka jartzen dira piperrak horrela, eta batzuk binaka jartzen dituzte. Eta esan behar da, soka horren funtzioa haundia zela garaian. Soka horri esker piperra idortu egiten zen. Orain, labea dauzkagu, orduan, 15 egunez maturazio bat natural egiten dira negutegi batzuen azpian, baina bestela, jakin behar da, garaian ba, horrelase egiten zela eta ez labean. Eta sartzen ari ditudan piperroiek, jakin behar da, 20 piper minimo sartu behar diala, gu beti 21 ematen ditugu bada ezpada ere bidean baten bagaltzen balin bada, baina sormarkak eskatzen digu beti, 20 piper minimo edukitzeko. Gure ekoizpenak etxaldetik saldu egiten ditugu eta baita ere inguruko dendatxo batzuetan. Hain zuzen ere bat ezpeletan sortu dugu 11 ekoizlerekin eta bertan ba, ekoizle guzti horien ekoizpenak aurki leizke. Bueno, eta orain aurkeztuko dizuegu azkar-azkar piperrakin zer ekoizten dugun. Piper soka ikusi duzuen bezala, errautsa, baiola edo potetan, eta purea ere bai. Eta azkenik, sagarmina, sagarrakin eta piperrakin nahastutako ekoizpen bat. Hau esek dira beraz piperrakin egin leizkenak, hemen behintzat Belazkabietan, eta bueno, ba, gure aldetikan Joseba, eskerrik asko, eta laizter arte. Aupa Leire eta aupa Pampi, ze txukun, Shortak txukun sartzen, dana piperra ondo zaitzen, horrite zuere bai ikusi dugun bezala txiki kendu, ondi kendu, eta da, tamaino berezi bat ateatzen da horretz, ha? Zazpi eta 14 centimetronen artean, ba. Vale. Lan txukun eitezu, Zeona, zeona. Bueno, mila esker, gurean jarraituko dugu, bale? Bueno, eta zuen etxaldian, badakit, piperrakin bakarrik etxatela aritzen, beste hainbat gauzare baita ituzuela, ez da? Bai, bueno, bai. Leno esan dezun bezala, txerriek protagonista handiak dia zuen etxian, ez da? Txerriak, ba, entxatzen gira produkzio bako txak pixkat ekilibratzea, ez izaiteko bat bakarrik dominatzen denaz, eta bali bada arazo bat ere behar dira... Jateko ukitzeko, zehozen ba ondo ateatzen, ez da? Ez agolziak guztiak saskia bertan ezagri. Oso ondo, dudi gabe. Eta ordean baditugu, ba, ezpenetako bipera, xeriak, dentai pixkat, eta dena zuzenki saltzen, hori da importanteare. Ba, ez da? Zuzenki saltzea. Bai, presio duin bat ukitzeko, bai erosten dunak eta bai zue jaso alizateko, ez da? Ba, eta ez gira obligatuak kantitatea handi bat egitea. Ordean egiten claro. Dugu... Gutxi, baina ona. Eta kaleteat eskua, eta iritsi bukaeraino, ez da? Bueno, hemen, kusezu ze sustantziak han hemen, ja botako dugu tipula bertara, eta gego, baratzu ia, asena joa, eta porrua. Ba, zuria fina. Bai, pikatu, bai, nahiko fina. Bueno, hemen txia, hausia, hemen goio guain berrio egur pixkar, zua jetxietelako, baina guain berrio susta emango jo. Eta hemen ingoetena da, guain, hauek zuritzen hasi. Eta esaten dezunean, gauza bako txitikan gutxi iten dezula, baina direz, txerriak. Ze txerriak zu, euskal txerri aldakazu? Ba, euskal txerriak intoa... Bai, pintoa, belarri handik ja. Hala, urtero transformatzen ditugu... Irurugoita ama guiti gora bera. Irurugoita ama. Ezi eta hazi o ja txikik ekartzen dituzue? Bai, etortzen dira... Txerrikumeak etortzen dira, ja. Txerrikume eta gero etxean egoiten guk azten ditugu aski luzaz, urte bat erdi bi urte artean, hola? Bale. Eta gero hori ukaiteko haragi lodia grasarekin, eta gero xingarra sukatzen ditugu bi urte terdi. Ona. Eta hori, txengera, aki egiten dezue, zuek lehortu eta espeletako piperra eman, eta hor... Bai, azken momentuan espeletako piperra, beste naz astapenean, bakarrik gatza. Bale. Utsa, ez beste zerrekin. Eta gero uzten ditugu gatzan, gero pixkat idortzen hotz gailuan, gero sukatzen, eta gero xelaurian emaiten gizena eta erekin, pana batekin, ora labisteko, eta hor uzten ditugu... Gizenakin esaten desunean, da koipiakin, ez da? Txerrin koipiakin ematen duzuan. Eta hartu irinarekin hasia, eta horrekin egitugu pasta bat, eta xingarren gainean ezartzen. Hora sukatzen da emeki, ez da gaineko partia gogortzen, eta
tira sartzen ere akarioak, esan bezala, eta... Ba, eta esan desun bezala, ez da bere koipia zurgatzen, baizik eta kanpokoa zurgatzen, baina jolkoa xamurra mantentzea, ez da? Hala, eta gozoa, ba, gozoa itzaik. Ona, irrikitan, behitu, hemen egoten aizenean, bakizuzu nidakatela zaio bat, historias abokado eta erreportai hauek, eta hemen ahonian gogoak gelditzen nahi zuen etxea junda ikustekoan nola iten dezuen lana, eta hemen entzuten ikasten da, baino berta junda ikusten askoz gehiago, ez da? Hemen etorri nahi duzulaik, gure etxera. Bale, bale, eskerrik asko, konbidapena batik. Hore askokin jungo naiz. Bai, bai, holako lekuta jutia asko gustatzen zait, egia esan. Bai. Bueno, hemen txe, bota deu, tipula, asanaiua, korrua, eta behitu hemen ja... Ze usainak aidean ateatzen. Aia, ba, zuria prest, eh? Bara, zuria prest. Eta, venga, ba, nik urreatuko izutonea. Eta bota bertara. Vale. Oso, ondo. Ezin hobe. Ezin hobe. Ba, goaz, aurreaka, txirriki txarraka. Bueno, aldeuna junda, guain. Beitu, guain, maiz pasianak eta ni martxan jarrikoet. Hau xebea. Baina, nebai, beitu, patatak zurituko ditugu. Eta ja, nahezu zuri galioa edo labanakin moldatuko zea? Go, labanakin, ez da? Horrekin ikasi zen duen, da horrekin hobeto, ez da? Bai, bai. Oso ondo. Bueno, nik imen ingoetena da, hau oso erresa da, eh? Ingo deuna da, gabonetako konpota bat bezala, ez da? Orduan, azukre botako deu, ardua, gozo-gozua geldituko, eta gero botako deu kanela pixkat, eta aranak pasak daudela, ja. Eta hori azken nahasiko duzu saltxan? Ez, gero onduan jarriko dio, pusketa bat, ba, lagungarri bezala. Platerian izkina baten jartzeko. Bai. Bueno, eta hemen azukre barroa, kanelatxo ebai barroa, ardua. Frantzian bada gezeta biziki ezaguna lapina ziapeiekin. Abai, eh? Mustardarekin. Bale. Aba. Da, frantxez gastronomiko errezeta biziki ezagun bat, untxia mutardarekin, ba? Bai, eh? Ba, eta hasiko, ni hasi niz entxegu batzek egiten, mei mutarda egiteko ekoiztea. Bale. Ba, hori, bon, beste entxegu bat, beste produktu bat. Beste gauzatxo bat, bertako ikutu emateko, ba, eta? Ba, eta egiten dugu ospina, ordean, da, ospina ere, gure ospina bariatzeko, eta bo. Bueno, eta ospina, galdera bat iteko zan. Ospina, leheno itezan, zahardo zarra galditzezan, da ospindu itezan, eta derne, bai, ospindu inda, eta ospina. Zuek nola iten dezue ospina zehazki zagarretika? Nola lortzen da zagardo batetik angero ja ospina? Zagartua egitea, da... da ez ospina bilakatzea. Bale, bale. Ez bali duzu deus egiten. Gaiz egiten mazu ospina galditzea, eta? Gero, zagarnoa egin eta, zenta lehenik egiten dugu zagarnoa. Zagardua ona izan behar da. Osea, zagardoti dator ospina, ez du zagardua izan behar? Bai, izan behar da. Zagardua izan behar da. Edo ezartzen alduzu ere zuzenki zagar jusa untzi batean. Bai. Bilakatzen da zagarnoa. Bai. Eta da sukrea bilakatzen da alkola. Eta alkola azido azetikoa. Bale. Eta guk zagarnoa egin eta gero egurrezko untzi barrika batean. Kupela batzuta. Eta hor utzi... urte bat, hola, zaintzen, piskat, leku berezi batekin, ez da nahasi behar xarnoarekin, aski beroa, fen beroa mesortzi hori gradoetan, eta hor egiten da, eta gero, ebaiten da beste untzi batzean argitzeko. Perak egiten bat, bale. Ordean, hori prozesu osoa da bi urte. Bi urte, behar da. Eta bi urten buruan hor, bale. Bale, bale. Ez que badakit, azkenean zagarro ospina, eta bestia, beha ospindu intzei zagardua, baina zehazki enekin nola itezan ospina. Ba, ez badakit. Badakit ospindu iten dala zagardua, baina eta noiz dago ona. Adiz, gero behin ospintzen danean, ja gero irauten du nahi aina, edo noiz arte irauten du. Ba, jastatzen da, ospintzen da, behar du bos 6 grado azido azitikoan. Bale. Hori gero, ez da sartu behar, badira batzuek... azido malolakzekoa, madira, bom. Me, jastatzen mali bazo, ona mali bada, ebe hor, kentzen duzu, zenta gainean badu ama, gaiten da, ospinen ama, azpian, bom, zikin dako, hodian erdikoa baztertzen duzu, hori usten duzu, eta gero, askifite, argia delaik, askifite baleatzen alduzu. Bueno, hemen txau zen martxan jarri deu, eman dio beru baino pixka gehiago mango jot, eta bani joaia aranak bertara botatzea. Ingoitugu lago bosatitan, eh? Hola, pusketa gehiago ingabe. Horrela sartu, eta barroa sartu. Vale, eta hor, barazkik utziko jo pixka gehiago kolore hartzen,
hemen txaidia sustantzi hartzen, utziko dugu pixka gehiago sukaldatzen, bale? Barazkiek, ta lusakagak nora nahi dituzu moztuak? Lauki txikitan. Lauki txikitan. Lauki txikitan, bai. Eta bueno, badakite bai, oliaskoke bai badazka zuela. Oliasko zedazka zuela. Oliasko jateko, oliua garrautzakiteko. Biak. Bi gauzak, eh? Garbitzen ditut lusakagak? Venga, eman nahi, nire kontu. Nola deitu diozu? Patatai? Lursagarrak. Lursagarrak, osondo, osondo. Lursagarrak, heldu? Ah, mirizka. Bai, oiloak eta... Eta oilaskoak. Oilaskoak eta egu birrikoa ere oilandak egiten ditugu. Ah, ze ona. Oilandak egan nahi du dira sei hilabeteko... Ja, martxan dazkazu, orduan, ez da? Bai. Eta azken bi hilabeteak esnea... eta ogia eta hartua emaiten. Ez nia, bai, eh? Ba. Aber, erakutzen nire hori. Guk etxian azteitugu eta guk ez nia ikes diogu gotatzen. Ba, me hori da, bakizu, egu berriko oilanda, frantxesez egiten da, no pular da. Bai. Ba, dira kapoiak eta oilanda. Bai, pular da, emiana. Ba. Eta hor, azken bi hilabeteak, esne, ogi eta hartu. Benetan, eh? Eta hoxe bakarrekan, azkeneko bi hilabeteko jana, esnia. Azken bi hilabete, bi hilabeteak. Oilandak, egu berrian, badu... Zuretxeak un behar naiz baio, bai. Osea, behar du azkeneko bi hilabetetan, hoi jan, benetako izateko. Badu sei hilabete hor, egu berriz, oilandak. Ze, ona. Bai, guk beti azten deure bai baserrian, ogoita bost bat, eta nire aitei gustatzen zaiona bai bere konpromisoa handiei eta lakoak kapoi bat oparitzia. Eta esaten da erregalo, erara, gu baserritik jartzen dugu kapoia, arrautzak, eta gero etxeko txakolina, etxeko olioa, eta jendiak kapoiakin eta arrautzakin, ez dugu, bestean etxian gelditu nazun, bialdu arrautzak mesedez, eta kapoia ebai. Izaten da animali bat, ez dakala oiaskoak inia zerikusik, beste zapore bat hartzen du, beste sustantzi bat daka. Guk astapenean egiten ginuen kapoiak, baina utzi ditugu, zentanik atxamaiten dut, oilanda finagoa. Eta kapoiak ateratzen dira oso lodiak, lau boskilo. Koipe askokin gelditzen dira. Hori ona da. Hori ona da. Me aski lodiak, eta orain familiak ez dira hain handiak ere, ordean batzuek hartzen dute behi oiland, edo bat, eta nik finagoa atxabaiten dut, oilanda kapoia baino. Guk itegen ditun, eraman baserria, eta guk geu itegen nion, hemen, aurrenengo zaieskia ez, bigarrengo zaieskia eta irugarrengoan artian, iriki, zabaldu, zartuka zarrot, baina nik iten ditun da, amarretik lau, ahi ama, ze kuido, eta guen jaikasi deu, baina amarretik bat, lapikoa mugatzeu, lapikoa mugatzeu. Beortakotz, oilandak ez duzu, oilandekin ez duzu egiskurik. Ez, eh? Ez, ez, dira, gizentzen dira, da justua golzea egin haintzin, ateratzen dira. Hor da muga. Onda. Bueno, hemen txe, betu, ja, barazkik ikusi ezo, ja, ze kolore hartu duen, ja, ondo zukaldatuta daude, eta guen bagoaz ardoak botatzea. Esan duen bezala, hemen txe dakau ardo gozua, hemen dakau jerez ardua, eta guain, botako jou, ardo beltza, hemen txe, oso ondo. Bale, hau pixka zukaldatu, botako dugu, bueno, untxia eta salda odana batea, ez da kuidoika. Botako dugu untxia barroa, horrela xe, bale, salda dakau, oiasku salda, kasu honetan, botako dugu, ondo tarpatu eta utziko dugu, eta hemen txe, bai, gure aranak martxan dazkau, goxatzen, arana izua jetxiko jot, lasai juteko egiten, bale? Eta hemen txonege bai, guantxe emango jo zua gora, eta irekiten hastianean ingo deu itxi, bale? Eta hau guztia, martxan dakaunez, jungo gea arrasateaino, eta arrasaten dago Jose Mari arategia, eta beheke bai, untxia prestatu duen bestera batea, guazen bertara. Kaixo, Joseba, Jose Ramon Otamendi naiz, da Arrasatenago. Hau da nire arategia, eta nahi bali maduzue, sartu eta ikusiko dugu gure txia, da gure produktuak. Mila behatzen dara eta bosten, hasi ginen guiko kalen, da horre eko duen duen 2000 arte arategia. 2000 nago zabaldu duen duen,
da goiko partea, lehenoko arategi edena egin gendun oprodadea. Adagitan dauzkeu bertako adagi edena, da gero elaboratuak guko egiten dituna, bai txorizuak, odolkiak, mondejoa, tripagia, muturrak, hamburguesak, gero saltzitzak hori denak arategi bezala, eta gero plater prestatutakokin hasi ginen 2000an eta pixkanaka goroka joan da, gora joan da, da guain oso oso ondo saltzen da, da dauzkegoa berrotamar bat produktu, pasteizatakoak, da esitu handi daukiena gainera. Sari batzu dauzkegu odolki lehiaketako batzuk, dauzket bat buskantzan lehiaketan antzen Zumarran, beste bi Elorrixon, gero dauzkegu eskaparetekin. Santa Tomaseko eskaparetekin. Ezautu duzu gure historia eta guain pasatuko gara sukaldera, da gure sukaldia Elisabetek presentatuko dizue errezeta bat goxo-goxo. Gaurko proposamena da untzia kazuela erara. Eta hortarako daukau, untzia, berakatza, gatza, etxeko sekretotxue, olizue eta salda. Bueno, ba, hasi gaitze zen ja, hartuko untzia eta olioa. Eta ja, hasiko gara kazuelan ipintzen ja dana. Apurke. Noin gatza apur bat botako ditzau, berakatz batzuk guztu emunde izena hor olizotan. Eta itzen bieda, kolori hartu arte azpitzik. Jenti jasko guztetan jako, egunero itzen gaue untzi gantzuelan, hori da seinale honena. Hemen itzen ditugu osadana lengo erara, eta hau nire aman errezetie da. Oina, purke, kolori hartzen dauen bitzartien, buelta inguten jako. Hemen dauz altza sekretue bota ditzune hon, erdize bakarrik esango txue sekretue, berakatza perrejile tardau zurize. Eta gero apurke indei. Eta oin jak kolori apurt bat hartu dauen berakatzak eta danak estein erre botakutzau ardau zurize. Eta oinek ardauen bapori joan danez zaldie botakutzau. Hola ze. Eta oin ja botau gaudana, ingaudana, eta oin aztira behorrek esan arte hor egon bie dau. Konbimo. Dana, betiko mimo. A ber, zelan doien hau. Hau ja, ikusten duzuenez, kolori aldatu da, eta ja, gertu dago jateko moruen. Bueno, Joseba, ikusten duzuenez, amaitzu gau. A ber, gurozunien etorri, arategire, otamendi arategire Arrasaten, probetako gure gauza gozuek. Hala, agur urrengo arte. Txukuna, Gaur egune harakinak harra platerak ititu, Ona. Bueno, horrela jarraitu eta gu guria jarraituko dugu. Bueno, hemen txedakau. Aranak, behitu zei txurakaen, Kristian. Da, eta usaina ere. Usaina ezin hori. Hau ingo deuna da, behitu. Kanelak kenduko ditugu hemendikan, hemen txegota sakarrontzia. Eta gainuntzeko hemen sartu eta berrindu ingo dugu. Beste gabe, bale? Ni jarriko eto lio pixkat martxan, patatak prejitzeko. Eta gero ingoetena dare bai, atera bertatikan untxia eta saltza pasatu ingo dugu. Bueno, eta Kristian, badakite bai, dendak badazka zula zuenak, ez da? Bi bai. Denda, usten dut, ez baina esnaztutzen. Bai, bo, lehenik da gure saskiak, emaiten, eta gero bai, badugu denda bat hor amabi laborarien artean, denda bai. Kolektibo bat, dena idoki markarekin, hor di da Doni Bale Loitzuneko merkatuan. Eta orain duela bi urte, sortarazi dugu beste denda bat, ere laborarien artean ezpeletan. Elika deitzen dena. Elika. Ego, Pampi eta Leirerekin. Ona. Ze izena proposa, Elika, ona. Vale. Eta bertan, zenbat gauza saltzen dituzue? Zan desun bezala leheno bertako jendiana, bertako... Bai. Osa, dendak ez dira zuriak propioak edo... Hala, Doni Bale Loitzunekoa bakarrik gure mozkinak saltzen ditugu. Ordean, amabi labore bat bada atekia, badira oilaskoak, edo zoinaragi, behiki, atxeki, xeriki, bildotxa, gero jaurtak, gasnak, denetaik, ahuntz, behi... Hori amabi laborari gira, hor denda hortan. Eta ezpeletan kasik berdina da, baina
Eriko etxeak nahi zuen ere denda bat Eriko eskaintzeko zerbait. Voilà, eskaintza zabalago izaitea, vale, ordean hor vale. Baitugu pixka denetaik arnoa, fen, vale. Ona. Bueno, hau inbiar deuna da, beitu, hemen aragila ja, beitu ze goxua eta beitu ze itxura egan, Hemen, ja etzun biharko txokolatik handa, espeletako piperrik ere, baina botako jo ikutu berezik. Ja, espero dut, Bai noski, bai noski. Ba, baina ni uste, hasierakoak ikutu txiki bat eman dio, eta guain, ja, ikutu berezik emango dio. Hemen, lasai asko, birrindu, eta hola utziko dugu, bale? Ados. Bale, hau hemen jarriko dugu, hau berotzen dakau, eta hemen ingoetena da, hartu hau hemen dikan, eta hau hemen dikan pasatu ere, bale. Bale. Hola nahiko, gehiegi pure ingabe, pusketa batzuk ere, bai, somateko. Horrela zen nahiko, bai, hartu hau, hartuko dugu hau, horrutzi, eta hau, horrela sekenduko jogu. Vale. Horrela xe. Eta hemen gehatu zaiguna ez du botako ez da. Hemen barroa, torria ionea. Vale. Oh, egarra itxura, honek. Pekoite pixkat? Bai, noski. A ber, Tori, erre gabe, Peatu ingo zaizu tamin gainean, Oxo, egarra ez da. Ona. Bueno, hau ingo deuna da guain, hemen txe bota. Beti, ingo jotena da, guain ja, usten diazu espeletako piperra botatzen ja, o beranduago, bukaeran. Zuk ikus? Ne, mozuzia profesionala. Orain ez da. Orain alde bota, ez da? Bale, botako jote, ja hemen, horrela botatzen diote hemen, espeletako piperra, bildurri gabe, ze gauza ona, Ba, espeleta piperra badu... Ke, dana botako jau, zer, eta gane biliko gara neska. Gehiagi? Lasai. Gero ere bakotsak bere azietan gintzen. Vale. Gero txokolatarekin ere gero gozatuko da. Bai, bere saltza pixkatekin nahiko. Hau emetxen, aztuko dugu horrela xe. Espiritako bipera ez da biziki bortitza. Bada eskala bat, gaiten da Scoville eskala. Hori neurtzen du bizitasuna. Vale. Eta espiretako biperra da biper belzaren ondoan. Vale. Eta hain... Eta piper normala, oza, buruan sartzen duen piper belzakin. Bere bortitza da... Eta txile bat bezea olako bortizkeria, vale. Bueno, eta hemen ningo deuna da, mingain batekin, bertara gota, betu ze kolore hartu duen txokolatekin, eta piperrakin zahore. Lagunduko jazu hemen pixka mingainakin? Bai. Cristian, hartu hau, vale. Ondo-ondo garbitzeko dena, dana aprobetxatu alizateko. Ona. Bueno, eta badakit, bai, ibili sinala Argentina aldian, bai. Dana dutegiakin ikasteko, eta kontatu pixka atiengo ibilbide hori. Bo, Argentina zen laborari izan haitzin, zen eta marakien hor laboraria izan eta komplikatia izan zen muitzea, eta ala, etxetik ateratzea, hori nahi ginuen plantatu haintzin, eta hor, joan gira ONG batekin, Argentinako iparaldean, hor Jujuy provintzan deltzen dena. Vale. Eta han egon gira hiru urte, laborarien artean lan egiten, ONG batekin, proiektu bat laguntzen eta montatzen. Eta biziki interesgarria zen, eta... Ze ikutu ekarri zen unango ganadutegitatik eta han berezi izatea larre asko dakaela, ez da? Ganaduak eta beti libre asko ibiltzen diala, ez da? Ba, han... Bueno, danetik egon goa, eba, ez da? Baina, han zoazen gehiago lidanjak, kainara azukar, fein zen tropikala, Odean, eta bereak oianean egoiten ziren. Bai, ba. Odean, hor baziren behiak, eta mendialdean hor baziren ardiak eta jamak. Bale. Ah, ba. Eta han jaten zituen aragia, zartzen zituen sukatzen eta biziki doarra zen, aparte, eta aragia, sukatzen, ora, trapoak bezala. Bale, lehortzen. Eta sukatuta txikitzen buhte bat, eta... Ba. Hori zen, oso berezia zen, baina anik esi dugu ere hartuarena, no? Ze da, zinez hartu kultura dutean, eta hartua nik tamalizatuta bere gustu bat hartzen du, eta anitzik esi dugu ere hartuari buruz, ba. Gero, haragilak gure tankeran asko inda jaten duen, ez da?
Ba, ba, hor da Argentina, haiek eta badutean plater bat erraten duze pizza la batambre, eta da matambre da muslo bat baso oso fina, bai. Eta ez dute hogik ezartzen pizza horretan da, aragia hogite eta bai, aragien gainean tomate eta horian bo, zinez da... Ba, gutzako lehorrek izango zan aragi hori, baina beha llega, jope, ona, ona. Bueno, hemen txe ingo deuna da, ja, geho, patatak atatzeko hau jarri. Hemen txe. Hau eseke bai. Hau xe ingo deuna da behitu, eh? Hau patatzen txako da gaten ben. Eta hemen behitu ja, ze histori prestatu deun. Ze untxi goxuatea zaigun. Ai, ama. Bueno, hemen, guain, suabe, suabe, eman berdeu bueltak. Zea, bestela, puzkatu, ite zaigun txi, jain xamurra dao. Mm. Vale. Eta, bueno, zure jatetxia, itxasun dao esan dezu, bai, itxasun, bai. Vale. Eta izena nola daka izena? Arrariko bok da. Araneko? Araneko borda. Araneko borda, bale. Ba, ba, kokatua dea, be, aranea da gure txaldea, eta ba, gainean bazen borda bat, eta... Ba, ora, eta, bueno, zer da berezitasuna zuen etxia? Zer ezin da handikan daztatu gabe atea? Ah, berezitasuna da... Be, lekuko mozikinekin ibiltzen dena, erran nahi du, hau zuen... Gure lau etxalden mozkinak, bon, ez bakarrik, eh, zenta arraina ere koizten du, fen, ala. Eta bada leku garri bat, eta jaten duzu ikusten duzuna, eta ikusten duzu jaten duzuna, ara, da, baie bat, eta da janari oso fina, Alex da sukaldaria, eta biziki ontsa sukatzen duena. Bai, ze irikitzen duzu, goiz da gau, en aste burutan, nola moldatzen zaten? Bai, aste, afen, ostegunetik estelen hartio, afen, estelen barne, ala, ala, ala. Vale. Eta udako sasoian, euko sasoian, noititzu horrak? Eurte guzian, salbu ustail eta otxailan hor, esten dute hilabete bat erdi, ba. Vale, orduan, bestak pasatuka. Esan dezunakin, pentsatzen dut, kanpotarrakin elan egiten dezula bastante zuen... Ez, lekuko jendeekin, ba, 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 ibiltzen dira oita bost pertsona, ara. Bai, hola, txikilla eta txukuna. Bizpairu urartean hola dena egiten dute. Eta gauza galdetu behar izute bai. Bertan, zer dago, eguneko menua, karta dago... Bada menua eta karta. Badira bi menu, eta taldeen dako egiten aldira gauza bereziak, eta badu labe bat ere gugara erikin ibiltzen dena. Zeon. Kristian, gure saioa bukatzen nahi da, pena Mateixa asko dakar desan deten bezala zukin ikasteko. Baina hartuko izut, nota, telefonua eta dana, eta salduko nahi zure txaldea, eta... Da, gotik. Ikasteko irrikitan, gu beti. Bak izu. Baba, biak ikuseko dugu. Biak ikuseko dugu, nik ea mango ez. Nik ere bai. Genero pixkat emango dugu, geho jan egingo dugu, gosiak ez dugu pasako, ez da? Bueno, bentsio, patata dana gateako ditugu. Oso ondo, egia esan oso benetan, Kristian, ze proiektu politak asun, hola, ze etxalde diversifikatua, ez da, gauza eskokin, daneti pixkat, dana ona, eta ni uste hori oso garrantzitsua dela, ez da. Gure aldetik hori da zen atera bide bakarra, gure etxalde ekipiekin gauzak elgarrikin egitea, eta dena zuzenki saldu, balor agregado hori atxikitzea etxaldean, eta... Eta gere, ero, ere, rekonozimento hori izaitea kontsumitzaileen partez, eta... Ba, zorionak, eta eskerrik asko gutan hori erakusteatik, holako gauzak iti da duela. Eta ni uste, gio eta gehioa idala jendia iten Euskal Herri nolako gauzak, eta gio eta gehioa jun bihar deula, ez da? Pixkanaka. Ah, bai, bai, jendeak gero eta gehioa hori galdi egiten dute, ere, laborariek hortan ere gero eta gehiago plantatzen dira, iparralean eta hemen ere. Bueno, hemen, platera datu, eta bagoaz gaur egunea, eta aldi berian, bokadu behar bat jatea. Bitu ze indeun, ze gauza txukuna. Hale, kurreatu behar jonea. Zer ma pusketa gotako ditugu, Kristian? Zubezara. Zubezara. Vale. Ni aina gutxinez, eh? Bueno, ni uste platerateko nahiko horrela, xe. Beste goiara baten bila ni joa. Artuko deu hemen. A ber, hau, loditzo galdi duzaigu, baina behitu, ze sustantzi dakan. Hau hemen, hau, zukera biltako da, txekaldekin ningoete, eh? Horrela, xe. Buah! Zein deun, ze gauza. Eta amaitzeko,
Hemen patata batzu bota horrela. Eta honek, esango zigun, ikutu berde txiki ba behar dula, ezta? Eta beste gabe, hasteko eta behin, eskerrik asko zure proiektua guri ezaguta azteagatik. Zorionak, bai, bai, eta... zegi borrokan, eta gu hemen jarraituko dugu. Olako proiektu txukunekin, eta zue lagunak, bihar arte hemen izango gara, beste resta batekin, eta beste gonbidatu batekin. Adio, pela jo! Adio, pela jo!